Zara taldea berez denbora nahiko gutxi darama, baina orokorrean gehien bat, ba hori, ba, euskara klaseak ematen ditugu edo saiatzen gara, eramaten ditugu aurrera zenbait ekintza euskararen alde. Normalean urtero egiten den euskararen egun antolatzen dugu, eta gero urtean zea saiatzen gara ere ekintza txiki batzuk egiten. Kaixo, ni Mikel naiz, soziologia ikasten dut. Yo estudio sociología aquí en la Universidad Pública de Navarra y desde siempre pues he tenido inquietud por el euskera. Yo he estudiado en un colegio concertado donde no se ofrecía euskera, pero siempre he querido aprender. Entonces yo pensaba que al llegar aquí a la Universidad Pública, al ser público, pues iba a haber una oferta de euskera amplia, se iba a poder aprender en euskera. Pero al llegar aquí me di cuenta que no, que la situación de los alumnos de euskera no es buena, que no se ofrecen clases y aparte que muchísima gente quiere estudiar en euskera y lamentablemente no puede. Entonces, bueno, pues en la carrera pues conocí gente que estudiaba en euskera y a raíz de eso pues fui viendo como que igual había una pequeña alternativa para aprender euskera, que es el Euskara Taldea. Nos gestionamos como pudimos y en un aula de la biblioteca empezamos a dar clases y en principio muy bien. Se notaba que la gente quería aprender, que la gente se implicaba, que la gente metía horas. Además estábamos gente de diferentes carreras, ingeniería, yo de sociología, también había por ejemplo una trabajadora de la cafetería. Bueno, honekin ere arazo asko izan ditugu, batez nahiz eta ikasleak izan, uniak ere ez digu erraztasunik ematen euskara klaseak emateko. Askotan klaseak kafetegian bertan eman behar izan ditugu edo liburutegiko gela zehatz batzutan, baina ez haiek eman da, baizik eta guk bilatuta. Orduan, alde horretatik ere ez dute ez ere egiten. Orokorrean euskaran presentzia oso eskasa da. Osea, nupen guk behintzat hiru zatitan banatuko genuke, alde batetik soziala, besteen administratiboa eta besteen akademikoa. Batez ere sozialki zu kampusetik baldin bazoaz oso gutxitan entzungo duzu jendea euskaraz hitz egiten. Normalean gaztereraz egiten dute, nahiz eta dereduko ikasleak izan. Beste alde batetik, administrazioa, unibertsitate guztietan bezala, kafetegia, liburutegikoa, aulariko administrazioko atea eta hauek, orokorrean ez dago inor euskaraz hitz egiten duena. Gaur egun bi gradu daudela, esan dezakegu euskaraz, direla magisteritzako graduak, lehen hezkuntza eta aurrezkuntzakoak, eta gero beste batzuk daude, baina batzuk, baina kreditu gutxi dauzkatenak edo batzuk beste baino gehiago, baina normalean kredituak bakarri dituztenak. Adibidez, Zuzenbide. Bueno, ba, ni saioa naiz, Zuzenbideko ikaslea naiz nupen, eta bueno, ba, guk bizi dugun egoera bada nahiko tristea, nire ustez. Ez daukagu gradua euskaraz egiteko aukerarik, eta bueno, bai baditugula zenbait ikasgai pues euskaraz egiteko aukerarekin. Zaitasunak guztiak. Bueno, batetik ordutegien kontua, berez zure ordutegia goizekoa baldin bada ikasgai horiek seguruenik izango dituzela arratsalde eta goizetan, orduan batzutan etorri beharko zara unibertsitatera arratsalde eta bat. Claro, zuk hartzen duzun materiala gaztelaniaz baldin badago, hori euskaratu behar duzu, azkenean hori bada hori ba lan bikoitza, eta hori guk pues onartu egiten dugu gutxi gora bera, azkenean guk egiten dugun aukeraketa nik uste pues politikoa badelako. Joanes eta Beñat gara, eta ingenieritza agronomoa ikasten dugu Nafarroako Unibertsitate Publikoan.
egoera beste ingenieritzen antzekoa da, nahiko kaskarra, orokorrean. Euskarazko asignatura bakarrik lehenengo urtean dauzkagu, lehenengo urte bakoitzan 10 asignatura baldin badira, lehenengo urtean 9 dauzkagu euskaraz, eta gainantzeko urteetan urte bakoitzan bat edo batzutan ez da hori. Iaz adibidez, euskaraz matrikulatzeko aukera ematen zuen, baina kurtso hasieran azaldu ginen klasea eta esan zuen euskarako irakaslea ez zala etorriko, da erderako irakasleekin hasteko. Eta euskarako irakaslea etortzeko zai, ba, bila eta inguru duen izan ginen. Eta horrek, ba, galera suposo duzuen. Bai egia dela, orain dena erderaz izateak, ba, eragiten gaituela, adibidez asko ohituta gaude ahozko aurkezpen guztiak euskaraz egitea, eta euskaraz erreztasun gehiago dugunak, ba, kostatzen zaigu, ba, improvisatze hori erderaz, ez? Ba, ni Peio naiz eta magisteritza ikasten ari naiz Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Zoritxarrez esan behar dut zorte duna naizela da unibertsitatean dagoen karrera bakarra magisteritzaren euskeraz. Irakasle askok ez dakite euskeraz ongi. Eta nire hori oso astakeri bat iruditzen zait. Badaukagu jendea irakaslea ez dakiena gu baino gutxiago dakiena euskeraz eta beraiek guri erakusten euskeraz. Baduzkat lagunak, ezagunak, behartuta daudena ikasgaiak egitea erderaz, eta beste batzuk ba, nahiago izan dute UPV-ra joan, EHU-ra joan, euskeraz ikasteagatik. Orduan, ba, ni onera etorri naiz euskera ikasteko, baina ez balitz euskeraz ikasteko aukera egongo, seguruena mugitu egingo nintzateke. Datuak hola diote, ingeleseko kreditu gehiago daude euskarazkoak baino. Hau da, euskara oraintxe bertan ez da bigarren hizkuntza, baizik eta hirugarren hizkuntza hemen. Azkenean arazo guztiak pixkat lotuta daude, ez? Arazo akademiko hori, eskaintza eskaera lege hortan, jende euskalduna kanpora joaten da ikastera, beraz, eremu sozialean, ere jende gutxiago egongo da euskaraz hitz egiten duena. Haiek ere jartzen dute argudio bezala, jende gutxi euskaraz hitz egiten duela, orduan zertarako jarri administrazioan euskaraz hitz egiten duen jendea. Orduan, arazoiek bai daude lotuta. Eta guk arazo hori oso garrantzitsua ikusten dugu, hori aldatu beharra da.